Urteak darama Iñaki Ziarrusta antzerkiari lotuta. 17 urtez, konpainia bateko kide izan ostean, Hatz konpainia sortu zuen duela 10 urte. Euskaraz baino ez du lanik egiten Hatz teatroak, eta horrek eta bere esperientzia luzeak sektorearen argazki fidela egiteko aukera ematen dio. Ni ibili nintzen 17 urte beste konpainia batean, eta Hatz teatro montanean bi parametro argi neukan. Bat, euskara hutzean lan egitea, beraz Euskal Herrian bakarrik, eta ondo pasatzea. Eta honek ematen du tontakeria bat, baina niretzako oso importantea da. Hatz teatro montanetik nire asmo bakarrenetako bat izan da benetan disfrutatzea egiten dudan horrekin. Eta beti hartu ditugu guk gura izan dugu ditugun proiektuak, merkatuari begiratu gabe, baizik eta gehiago gogoak ematen ziguna egiteko. Eta ibilbidea oso gorabeheratsua izan da, eta nahiko gogorra, logikoa den moduan. Gure sektorea prekarioa da oso, batez be hegoaldean. Gure sektorea badagoelako politikarien eta erabaki politiko batzuen eskutan, eta horrek ez dauki idearik ez kultura zertarako balio duen, eta orduan guk eta ez besteok, esan gura dut, katearen azkenengook sufritzen dugu horrek parametroak. Konpainia gehienok, antzerki konpainia gehienok, batez be euskaraz bakarrik jarduten dugunok arrisku horretan gaude. Ez da erraza, Euskal Herrian badaude hainbat plaza antzerkia egiteko, baina euskaraz egiteko ez dira hainbeste, eta gero, logikoa den moduan, hainbat produktu eta programatzaile batzuek aitatzen dute zure produktua, eta beste batzuek logikoa den moduan, ez. Orduen, nahiko marra estua da, oso finean, eta alde batetik dago amildegia, eta bestean hor leku bat apur bat biguna. Niretzako oso argia da, esan gura dute, globalizazio baten barruan gaude, horrek eragiten du konsumo modu batean sartuta gaudela, nahiko ideia bakarrekoa, nahiko pentsamendu bakarreko molde batean. Gaztei begiratzea besterik ez dago, nire semeak 15 urte ditu, eta berak daukan kultura, hizkuntzaz aparte eta ez dakit zer, nahiko kultura jankia da. Ez da euskal kulturea. Uste dut ez dela bakarrik nire semearen historia bat, uste dut nahiko globala dela. Eta guk daukagun zera hori, ikuspuntua edo kultura hori, gero eta gehiago jasotzen dugu kanpotik. Niretzako zein da arazoa? Arazoa da, momentu batean, globalizazio horren barruan sartu garenean, desbirtualizatu egin da kulturaren zerbitzua, kulturaren mamia. Eta orduen, politikarik eurek ere ez dakite kultura zertarako balio duten. Zuk galdetzen baduzu industria zertarako balio duen, osasuna, kirola inkluso, hezkuntza. Politikari gehienek edukiko dute antzeko erantzun bat. Eta nahiko hurbila, gero ideologia politikoa zaldatuta, baina nahiko hortik egongo da. Aldiz, preguntatzen baduzu edo galdetzen baduzu kultura zertarako balio duten, eskerretik eskuinera idearik pez ez daukie. Eta gertatzen dena da, horrek egiten duena da, ez egotea politika kulturalak, nahastea kultura turismoarekin, gastronomiarekin, hainbat gauzekin, aisialdiarekin bakarrik, eta kultura ez da hori. Kultura da gure geografian, gure historian, gure ingurunean mundua ikusteko modu bat. Eta hori da kulturak egin behar duena. Eta ez dauka zer ikusirik folklorearekin, eta ez dauka zer ikusirik turismoarekin. Eta hori da problema. Hori ez dagoenez, ez dira existitzen epe ertain luzerako helburuak. Harrigarria da, udaletxe batek esatea guk
antzerkia euskera umeentzakoa dana euskeraz egiten dugu, baina helduentzako dana gaztelaniaz. Hori ezin da ulertu, eta existitzen da. Ezin da ulertu ere, zelan dauz udaletxe batzuk, programatzen dutela ez dakit zenbat ikuskizun euskeraz urtean, oinarritzen direlarik 80 hamarkadako euskal hiztunen estadizkitiketan. Eta hori holan da. Ezin da izan egotea Euskadin bakarrik antzoki zarea 73 antzoki, eta 73 antzoki horietatik bakarrik funtzionatzea diruaren aldetik eta 35, eta 35 horietatik 30 bakarrik eukitea programazio euskeraz, beste batzuek ez daude ez da programazio euskeraz. Ezin da ulertu zelan Ondarru edo Bermeo bezalako herriek, oso euskaldunak direnak, ez dute antzoki bat. Edo Lekeitioko herriak ezin programatu izatea dirubarik gelditu zirelako eta antzoki zaretik kanpora urten behar ebielako. Horrek ematen deuzku radiografia nahiko anekdotikoa, baina on bat ikusteko politika kulturalak Euskal Herrian zeitzurakoak dira. Sorkuntza edo sormena nik uste dut osasun honean dagoela. Osasuntzu dago, badago jente gaztie, implikatzen dela gure kulturarekin, oso gauza diferenteak egiten, kalidade honekoak, bai musikan, bai literaturan, bai antzerkian, bai zinean ere azken urteetan, badago bultzada handi bat. Baina hortaz baleatzen dira, esan nahi dut, esfortzo horretatik, prekariedade horretatik, pertsona horiek dira gozea pasatzen dutenak, ez inondik inora ere udaletxeak eta politikariak eta ez dana ateratzen den kultur gehiena, honekin ez dut esan nahi, ez dago ezela diru laguntzarik existitzen dira, diru laguntza, ez da bizer, baina oso eskasak dira. Eta ezin da izan zerbitzu publiko bat eduki, gure antzoki gehienak publikoak dira, baina gu aldiz tratatu behar izatea enpresa pribatu moduen eta edukitea plano berean tornilloak egiten dituen enpresa bat eta kultura enpresa bat plano fiskal berean, ez da logikoa. Orduen bai, osasuna badago sektorean, badago jente gaztea indarra handiarekin eta oso anitza eta kalidadearekin. Problema da, hor topo egiten dugula muga handi batekin, modu askotara saltatzen saiatzen ari garena, eta imaginetan dut egunen batean, momenturen batean lortuko dugula zerbait gehiago, logikoa dan moduen, baina borrokatu egin beharko dugu bai.